ditu zuteak lehen kalkuluen arabera. Goizaldean, zakar jarraitu du haizeak eta sua eragindako mugen barnean mantendu da. Arabako mugatik gertu dagoen baso batean piztu zen sua, Arbalitzan suak 3 baserri kiskali ditu eta gutxienez 12 familia etxetik atera behar izan dituzte. Balmasedako kiroldegia prestatu dute lagun horiek artatzeko. Familia guztiak itzuli ahal izan dira haien etxebizitzetara, bat izan ezik. Gainera, Burgosko probintziara ere iritsi zen sua. Horrez gain, Bizkaiarekin mugakide diren Bortedo eta Antuñano herrietako biztanleak ere ebakuatu egin dituzte. Eusko Jaurlaritzak asteartera arte luzatu du abisu horia baso sute arriskuagatik. Era berean, astearteko 12ak eta 6ak bitarte indarrean sartuko da abisu horia haizeguneetan izango den haize bortitzagatik. Arratsaldeon, Naiara de Urreta kazetaria izan da goizean Balmasedan, azken berriak jasotzeko, beraz laster helduko diogu bueltan gaiari. Izan ere, lehenago bada beste lerrobururik aipatzeko. Ipar Euskal Herrira begira, 3 egunez Marieniako laborantza lurrak okupatu dituzte, eremu horretan aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko. Gainera, larunbat goizean manifestazio jendetsua egin zuten kanpon laborantza lurrak ezunki lelopean. Manifestazioaren amaieran, Urtaindia elkarteko Marise Kaltxenok bozeramaileak nabarmendu zuen kalitate handiko lur horiek babestu beharra dagoela entzun. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lujak lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu onduan betiko galduak izanen dira eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Bestaldetik, Arabako mahastiak sor markarekin ardoa merkaturatzea nahi duten upategiak behin-behineko baimena dute. Honek esan nahi du Hego Euskal Herrian eta Espainiak soilik saldu dezaketela euren ardoa. Muga horietatik kanpo saltzeko Europak onartu beharko duen baimen ofizialaren zain daude upategiak. Artean, APAK eta AZI fundazioak aztertu dituzte baldintzagiriak eta baieztatu dute Europako araudiarekin bat datozela. Ines Baigorri, Abra elkarteko zuzendaria. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio que fue hecho pues, el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Merkatariak krisian dira, salmentek behera egin dute kostuek gora aldiz eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute, baina hori eta sektorean dagoen arrakala digitala kontuan hartu gabe, kostu gehiagotara behartuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak Ticketbuy sistemaren bidez. Hala salatu du igande honetan Donostiako kaleetan dendartean elkarteak. Ticketbuy horrela ez leloarekin eguerdian Foru Aldunditik abiatu zen manifestazioan. Hilabeteak daramate ogasun sailarekin harremanetan, sektorearen ikuspegia saltzeko eta ez daudela sistema sartzeko moduarekin ados esateko. Diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekorik jarri gabe, ezarriko du Ticketbuy Aldundiak. Sistema honek denbora, segurtasuna eta datuak kenduko dizkie merkatariei eta software hornitzaileekiko erabateko mendekotasuna sortu, horrek esan nahi duen guztiarekin. Azken orduko aldaketarik gertatzen ez bada, derrigorrezkoa izango da sistema datorren azaroaren 1 aurrera. Finantza adituak, hala nola pentsioen BBVA institutua, Espainiako bankuko zuzendaria eta komunikabide ezberdinetako ekonomia atalak, pentsioen errebalorizazioa inflazioarekin lortzeagatik protesta egin dute. COE patronalak ere ez du soldata loturarik nahi benetako KPIarekin eta horrela pentsioak eta gazteen baldintza eskasak kontra jartzen dituzte liskarbila. Inflazioak soldatarekin, pentsioekin eta etekinekin zerikusirik ez balu bezala sumindu egiten dira 8,5% igoerarekin, baina faktura elektrikoaren 200 baino gehiagoko igoera defendatzen eta justifikatzen dute. Bada pentsioen eta KPIaren arteko harremana izpide, Ana Amezo pentsiodunen mugimenduko kidea izan dugu gaur gurean, gonbidatu nagusi gisa, izan ere erakunde pribatu eta publiko askok
pentsiodunei eskatu diete erosteko ahalmenaren zati bat galtzea onartzeko. Entzun jarraian nola iritzi dion horri mezu. Mugimendutik ez gaude bat ere konforme esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarrituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzez, erosalmena asko galdu da, eta, esate baterako 1.200 euroko pentsioa duen pertsona batek, 2002ko urtean, 21 batean, galdu zuen 500 euro inguru, ezta? 2022an urtengo urtean ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak eta ikusiko dugu azaroan zer gertatzen den. COVID-19aren izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar etxeetan kutsatutako 5 adinekotatik bat zendu zen gaitzaren ondorioz. Bada kutsatze eta heriotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean eta hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretsi du. Gurean, Aintzane Orbegozoela sindikatuko Gipuzkoako zahar etxeetako arduradunari galdetu diogu gaiaz eta besteak beste momentuz autokritikarik egin ez dela salatu. Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela erlazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da hain zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inongo kuestionamendurik egitea. Gizarte arloan hezkuntza legearen zirriborroari dagokionez kezkatuta eta etxita dagoela adierazi zuen larunbatean hezkuntza plazara taldeak Bilbon egindako agerraldi batean. Izan ere, ez zuten espero akordioaren oinarrizko atal batzuk aldatzea, era berean hezkuntza burujabetza aldarrikatu dute eta bide horretatik positibotzat jo dute Eusko Legebiltzarrean adostasun politiko zabalarekin apirilean itxitako hezkuntza akordioa. Hala ere, azpimarratu dute akordio horretan zehaztasun eta anbizio gehiago falta zirela. Badira hainbat elementu positibotzat hartu daitezkenak. DBH amaitzerako ikasleek lortu beharreko euskara maila bebian zehaztea, edota ikastetxeetako hizkuntza proiektuei ematen zaien tratamendua. Baina ez dago zehaztapenik eta batez ere, helburua betetzeko ez bide, ez baliabiderik ez da aipatzen. Horrez gain, lege zirriborroak atal honetan ingurune soziolinguistikoak aintzat hartuko direla azpimarratzen du. Baina akordioa jasotzen zuen gutxiago duenari gehiago emanez filosofia desagertu egiten da. Kiroletan hasi da munduko euskal pilota txapelketa Biarritzen. 5 kontinentetako 36 selekzio lehiatuko dira 19 modalitatetan, baina euskal selekzioa ez da ariko, ez denez ofiziala, ezin du parte hartu nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa ofizialetan. Beraz, euskal pilotariek Espainiako, Frantziako edo atzerriko beste selekzioaren batekin jokatzea dute nazioarteko txapelketa ofizialetan aritzeko modu bakarra. Hori salatu dute igandean Agilera Jaialai pilotalekuaren aurrean, munduko txapelketaren irekiera ekitaldiaren aurretik. Ibai Zabala. Aldarrikatzen dena da, azken batean norberak, norbere selekzioarekin jokatu ahal izatea, azken batean, gurea den kirol honetan behintzat, eta gurea den herriaren izenean behintzat lehiatu ahal izatea, eta gaur egun ez dago tamalea esalako aukerarik, eta hori da berez aldarrikapen nagusia hori. Heldu diezaiogun orain eguneko argazkiari. Bizkaialdean kontrolpean da, herenegun Balmasedan piztu zen sutea. Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuek adierazi dutenez, haizea eta lur lehorraren ondorioz zabaldu da sua. 100 suhiltzaile eta basozain inguru gau osoan aritu dira lanean eta sua kontrolatu dute. Goizaldean zakarantzera zirauen haizeak, baina ez atzo bezain beste. Aiara de Urreta lankidea hurbildu da eremura. Balmasedako sutearen egoera kontrolatuta dago.
Larunbatean piztutako sua kontrolatzea lortu dute bart gauean lanean egon diren 100 suhiltzaile. Hala ere, momentu honetan oraindik lanean jarraitzen dute 50 suhiltzailek eta horren adierazle da hidrohegazkinak ikusi ditugula hemen kontrolgunetik. Pero bueno, somos optimistas porque, bueno, como decía, el incendio está controlado, está bien perimetrado y vamos a confiar en el trabajo de los bomberos y las bomberas. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaia aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Balmasedako sutea kontrolpean egon arren, suhiltzaileek etengabeko jardunean daude garraka matatzeko aiara. Balmasedako sutea kontrolpean egon arren oraindik ez daude itzalita. Eta horren adibide da hemen atzean Herrera inguruan ikusten duzuen sua. Horrela Bilboko suhiltzaileek eta Bizkaiko suhiltzaileek kirurgikoki garraka matatzen dituzte. Hemen aurrean euren jarduna. Esan bezala, Burgosko probintziara ere iritsi da sutea. Burgos aldean sua itzaltzeko lanean jarraitzen dute orain eta ez baitago guztiz kontrolatuta. Helikopteroak etenik gabe ari dira lanean, urtegian zakuak urez betez. Bortedoko alkateak adierazi du haizearen norabidea guztiz aldakorra izan dela eta naiz eta hasieran salbatu altzirela pentsatu ez dela ala izan. Nos separa la carretera que une Balmaseda-Arceniega, es la frontera. Y ahí empezó el fuego, más abajo en Balmaseda, y justo pues al empezar la carretera de Vitoria, vamos, digamos, ahí empezó el fuego, se nos saltó por la carretera, y porque al principio pensamos, se nos salvamos, porque el viento es sur y va tirando el aire para allá, pero qué va, luego no pudo ser. Suterik ez Araban, baina haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak. 124 km/h haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek eta larrialdi zerbitzuek 302 gorabehera erregistratu dituzte. Haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak. 124 km/h haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek, eta larrialdi zerbitzuek 302 gorabehera erregistratu dituzte. Haize bolada gogorrek eragindako arrisku egoerak artatzeko zuhiltzaileek, udaltzaingoak eta ertzaintzak abizu ugariri erantzuna eman behar izan diote. Guztira haizearen ondoriozko 302 gorabeheraren berri eman dute Araban. Gai zaldatuta, ziurgabetasunak markatutako testuinguru batean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri du Eusko Jaurlaritzaren 2023rako aurrekontu proiektuak 14.000 milioi euroren langa gaindituko duela lehen aldiz. Bere ustez, aurrekontu ausarta eta antiziklikoa izango da eta 4 eurotik 3 gastu sozialera bideratuko dira. El proyecto de presupuestos
para el año que viene supone un nuevo paso para consolidar las bases económicas y sociales que nos permitirán afrontar un año muy difícil. Será un presupuesto que superará por primera vez los 14.000 millones de euros. Será valiente y anticíclico. Por una parte, mantenemos la prioridad social, destinando más de 3 de cada 4 euros a los servicios esenciales de salud, educación y protección social. Vamos a primar además la respuesta al reto demográfico y el impulso de la estrategia de emancipación juvenil. Por otra parte, vamos a seguir apoyando la reactivación económica y la generación de oportunidades de empleo. Nueva Ekonomia Forumak bere hitzaldi sortari ekin dio berriro eta azken urteetan bezala Inigo Urkullu lehendakariaren hitzaldiak ireki du denboraldia. Ekonomia izan du gai nagusi, baina galderetan denetariko gaiak jorratu ditu autogobernuarena adibidez. Gogorarazi du bihar 53 urte beteko direla Gernikako estatutuari buruzko galdeketa egin zenetik, eta esan du denbora horretan guztian estatutua ez dela betetzearen dinamika nagusitu. Bada Gernikako estatutuaren urteurrena ospatzeko PSek ekitaldia egin du gaur Gasteizen, bertan enekoan duez idazkari nagusiak trukerako moneta beharrean kohesiorako tresna gisara aldarrikatu du estatutua. Uko egiten diogu kontzeptu zahar eta sektarioari. Alegia, lurralde bakoitzak nortasun bakarra duela. Estatutuak euskalduna ulertzeko modu bakarra eraiki behar duela. Guk autogobernua defendatzen dugu. Nortasunaren aukera askea bermatzen diguna. Hori da erabakitzeko benetako eskubidea. Bakoitzak bere izateko modua aukeratu ahal izatea, bere nortasuna ulertu ahal izatea. Eskubide hori, gehiengoen jokoan ez ezik, gutxiengoen eta legearen errespetuan ere oinarritzen da. Gai zaldatuta, igandera arte Via Kanpesinako hainbat erakundetako ordezkariak izan dira Euskal Herrian, emakumeak izan dira batez ere Via Kanpesina ezagutzera eman dutenak, eta Euskal Herriko ordezkariak ordea elikadura burujabetzaz hausnartzeko erresistentzia ziak jardunaldietan izan dira. Hor besteak beste, elikagaien prezioak izan dituzte hizpide eta gurean gaur, David Lopategi Bizilur elkarteko kideari galdetu diogu zein diren uneko erronkak entzun. Ekoizpen eredu ezberdin bien arteko talka dago, alde batean badekogu ekoizpen eredu agroekologikoa, tokiko ekonomian eta tokian tokiko ekoizpenaren oinarrituta daudela eta gero bestaldetik dagoela ekoizpen eredu globalizatua, erabat industrializatua dagona, horrek nora garamatza, azkenean ekoizpen eredu jasangaitz batera, azkenean egin behar duguna da ekoizpena berlokalizatu edo Euskal Herriratu eta ahalik eta gertuen elikagaiak ekoitzi eta kontsumitu, ez da? Ipar Euskal Herrira begira aldiz, 3 egunez Marieniako laborantza lurrak okupatu dituzte eremu horretan, aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko. Gainera, larunbat goizean manifestazio jendetsua egin zuten Kanbon laborantza lurrak ezunki lelopean. Aurretik, 70 traktore zihoazen eta atzetik 800 bat manifestarik jarraitu zituzten Marieniaraino. Udane Arbeo. 3 eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marieniako laborantza lurren defentsan. 100 lagun bildu dira Kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean Kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantza lurrak ezunki lelopean. Marienia eremuko laborantza lurretan Boigues Immobilier enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agricultors eta LB laborantza sindikatuek lurtzendi elkarteak eta Ostia sareak deitu zuten parte hartzera. Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde hontan. Marieniako lujak lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu ondoan betiko galduak izanen dira.
eta ez dira gehiago azkugi emaile izanen. Lurzaindi elkarteko bozeramaia gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, bioaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahanzten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere. Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobilier enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, Kadek, Lurzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan, eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan hasiko ditu Tolosan N1 errepidean pantaila akustikoak jartzeko lanak. Babesak Gasteizko noranzkoan jarriko dira, herrikide ikastetxearen parean hasi, aurrez jarrita dauden pantailei jarraipena emanez eta Lizartzara doan G21-35 lotuneko estrukturan bukatu. Zudane Arbeo. Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan hasiko ditu Tolosan N1 errepiden pantaila akustikoa jartzeko lanak. Babesak Gasteizko noranzkoan jarriko dira, herrikide ikastetxearen parean hasi, aurrez jarrita dauden pantailei jarraipen emanez eta Lizartzara doan G21-35 lotuneko estrukturan bukatuz. Era berean ukitutako tarte osoan dagoen euste sistema ordezkatuko da, indarrean dagoen araudira egokitzeko. €1,500,000 aurrekontua eta 7 hilabeteko esekuzio epea du obrak. Datorren urteko apirila bukatuta egotea aurreikusten dute. N1 errepideak trafiko handia du eta eguneko batez besteko intentsitatea 57.000 ibilgailutik gorakoa da. Gainera hainbat herriren ondotik doan bide bat izanik, kutsadura akustikoa eragiten duela adierazi du bide azpiegituretako Aintzane Oiarbide diputatuak. Ildo horretan N1 ezarriko dituzten pantaila akustikoek Tolosak bere egoera akustikoa hobetza ahalbidetuko du. Pantailak euskaraz ekimenak, pantailaldia antolatu dute euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa sustatzeko ariketa kolektibo bezala. Pantailak euskarazko ikusentzunezkoen aldeko herri ekimenak, pantailaldia egitasmo antolatu du, datorren azaroaren 11-tik 18-ira herritarrak aktibatzea euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa sustatzea eta erakundeak arlo honetan mugiarazteko. Pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz, pantaiak. Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskaraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1% iristen. Pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz. Bestaldetik jaiegun handia izan dute asteburuan Hondarribian, Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena ospatu asmoz, loratzen jaialdia egin dute festa giroan ikusi. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia egin dute iragan asteburuan. Egun osoko egitarauarekin Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak bildu dituzte Hondarribin.
Larunbat goizetik hasi zute jaieguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri eman zuen ibilbide historikoarekin. Eguerdiko 12etan Gipuzkoa plazan elkartu ziren, Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egin zuten jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:00 ekitaldi nagusiari ekin zioten bentan. Azkenik de inglesa Nari Pinpilinpusis eta Merina Grestaldeekin eman zioten amaiera borobila egunari. Jaizkibel konpainiak igarotako urteak eta gero taldearen freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grina nabarmendu zen asteburuan Hondarribin. Aneleku ona Jaizkibel konpainiako kide izan genuen iragan astean 11ko magazinean, eta adieratzi zuen eman beharreko aurrera pauso asko daudela oraindik, baina loratzen jaialdiak berrindartzeko balioko zuela. Nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez? Herriko udalaren eta instituzioen babes falta sumatzen dute eta 21. mendean oraindik dugun arazo honi aurre egiteko beharrezkoak direla gaineratu du leku honak. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina instituzioena ez, eta azken finean hori da hau konpontzeko gakoetako bat. Bien bitartean Jaizkibel konpainiak lanean jarraituko du indartsu alarde parekide bakarra lortu arte. Hondarribitik Tuterara zonifikazioa amaitzeko eskatu dute ehunka lagunek. Asteburuan, Herriberako hiriburuan antolatutako manifestazioan salatu dute zonifikazioa diskriminazio iturri dela eta esan dute ari hor dagoa jo behar zaiola justizia sozialaren alde egitea dela uste dute. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Herriberako hiriburuko kaleak Biba el euskera de Cortes Sabera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, herrigorak hasiera eman baitzion Herriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Gordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain hor dagok Herriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzena izan zuten ezin dela euskara alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. 3 hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu. Ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta Tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Eta kiroletan euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatu dute munduko pilota txapelketaren hasieran. Eta albiste honekin heldu gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago 11.eus atarian gero arte. Aldarrikatzen dena da, azken batean norberak, norbere selekzioarekin jokatu alizatea, azken batean, gurea den kirol honetan bintzat. Eta gurea den herriaren izenean bintzat liatu alizatea, eta gaur egun ez dago tamalea esalako aukerarik, eta hori da berez aldarrikapen nagusia hori da. Esku dago beti instituzioen eta eragile desberdinen esku.
kontua da, horrez gain pilotariok ere gure partetik jarri behar dugula, eta ez duelako balio ez beti parekoaren begian jartzea, fokoa, eta orduan pilotariok ere nik uste bide bat izan litekeena, daukagun aukera behintzat indarra egiteko da uko egitea, behintzat gureaz den selekzioarekin jokatzeari, eta hori da nik zabalduko nuken deia pilotarien, eta hortik aurrerakoa instituzioi dagoki.